Haupa, orain Twitterren bideotutorial bat egingo dugu. Horretarako, Google Chromen sartuko gara eta bilatzailean Twitter ipiniko dugu. Hemen. Vale, ondo. Honetan. Twitterrean sartzerakoan, gure kontuan gordeta badago, sartuko da, eta hori, ba. Orain, dislexiari buruzko informazioa bilatu nahi badugu, ba hemen bilatzailean dislexia ipiniko dugu. Eta intro. Bertan, dislexia ipintzerakoan, hemen tweetak agertuko dira. Eta, bueno, ba, agian, tweet hau gustatzen bazaigu, eta konpartitu nahi badugu gure kontuan, retuiteatu egiten dugu, retuitea errematen, edo like eman aldiogu, horrela. Bestetik, gero bilatu aldugu filtro batzuekin, adibidez, Twitterraren tweeta noiz igo duten, adibidez hau, 46 segundu igaro dira igo dutenetik, hau 57, eta bueno, horrela doaz. Gero, pertsonak bilatu ditzakegu dislexia izenekoak, edo ONG-ak, edo zer, argazkiak, begira, argazkiak, edota bideoak. Ea bideoak doazen nola ez. Vale, hemen daude bideoak. Eta berriro. Tweeta gustatzen bazaigu, retuiteatu dezakegu, horrela eginez, edo like eman aldiogu. Beste gauzak batzuk hemen ditugu, ba, periscopes, albisteak, jarraitzen diogun pertsonak bakarrik agertzea, gure alboan dauden pertsonak tuiteatzen dutenak, eta bar. Eta gero eman aldiogu búsqueda avanzadari. Búsqueda avanzada, ba, hau agertzen da, eta ba, hitzak ipintzea, esaldia, bueno, ba, zenbait gauza ipini dezakegu tweetak bilatzeko. Eta hau da guztia Twitterrari buruz.